Ni Miguel naiz, Londreskoa naiz. Ni Plentzian bizi naiz. Ni ez naiz altua, baina ere baxua naiz. Ni algara naiz, eta nire ilea horia da. Nire familia. Nire ama Rosa da. Nire aita Miguel da. Nire lehengusuak Alejandro eta Sergio dira. Nire izebak Biki eta Aurea dira. Nire osabak Ramon eta Luciano dira. Niri futbola gustatzen zait. Nik arraunketa gustuko dut. Nik tenis atsegin dut. Niri piraguak ez zait gustatzen. Nik margosten ez dut gustuko, eta nik baloncesto ez dut atsegin.